Lehenik eta behin, oso zorrotz salatu nahi dugu atzoko salaketak, atzoko atxiloketak nola burutu egin ziren. Atxilotu izan ziren pertsona batzuk, biltzeko eskubidearen erabilpena ere egiten ari zirenean, gauez eta azkenean atxilotuak eta polizi dependentzietara trasladatuak. Pertsona horiek berdinak auzitegi nazionalera deituak izen direnean, inongo arrazorik gabe beren burua aurkeztu dutenean. Beraz, gure ustez horretarako esplikazio bakarra dago, eta esplikazio hori da, hain zuzen, epaileak berak, ohikoa duen bezala, bere buruan baino ez dagoen alarma soziala sortu eta sustatu egin nahi duela. Bi dagokionean, esan dugu oso garbi daukagula atzoko operazio poliziala, Alderdi Sozialistak fiskaltzaren onespenarekin bultzatutako operazio politikoa dela, eta dala operazio politiko bat euskal independentismoren kontra, eta gainera zigorra eta mendekua bilatu egin nahi duena. Mendekua negoziazio prozesuan ezkera abertzaleak erakutsitako jarrera tinkoagatik eta burua makurtzen ez usteagatik PSOEk inposatu egin nahi zuenaren aurrean. Hori da eduki teknikoei bakar-bakarrik erreparatu egiten zien balizko akordio bat, desarmea baino bilatzen ez duen akordio bat, eta azken finean euskaldunon hitza eta erabakia errespetatzen ez duen akordio bat. Konbentzituta esan gainera ere, Madrilek Alderdi Sozialistak ez daukala arazo bat atzokoan atxilotu zituen 23 pertsona horiekin, Madrilek ez daukala ezta ere arazo bat ezker abertzalearekin, Madrilek badauka arazo bat eta oso larria, hain zuzen, bere buruaren jabe izan nahi duen herri honekin, Euskal Herriarekin. Euskal Herriak bere etorkizuna erabakiko du libreki eta demokratikoki, eta hori egingo da Madrilek milaka lagun atxilotu ala ez.